Piraton bizitza hobena da, eskola igabe, lani gabe, ron botillarekin. Bat, bi, arnasa, hiru lau biriketara. Kresala badoa badator gora, bera, eskuin, eskuin, bera, gora. Badoa badator itxasondotik, piraton bizitza hoberena da. Eskola gabe, lani gabe, dutxatu gabe, arauni gabe, guraso gabe, beti parrandan, ron botillarekin, ron botillarekin. Guraso gabe esan dute.